Ni Dorleta Urreta Bizkaia naiz eta Eunate Otadui naiz. Ni Nahia Lakaie naiz, 17 urte ditut, Donostikoa naiz eta nire pertsonaia esti da. Ni Joan naiz. Oiartzuarra naiz eta 10 urte ditut. Nire kiroli gogokoena mendia da. Gero ikusteko asko gustatzen zait pilota eta bai da futbola, berotite naiz, orrun sartzen naiz saltzan, jendeak imalin badago. Futbolare gustatzen zait. Futbola, noski. Portera naiz, beti danik. Iderik eta izan zen. Pues igual, egoatzen ez garai batean pelota ikusten unian gehiago, goñi pelotari asko guztien zitzaidan, baina ez bakarrik kiston azalako jolasten, baizik eta kiston showak montatzen zitulako frontoian. Eta horrek asko erakartzen idun da guztien zitzaidan. Bai, Mikel Goñi. Uf, ba, bi esan behar ditut. Nerea Izagirre eta Robin Lenormand, biak errealak. Irakurtzia ez dakit hobia dan, irakurtzia asko gustatzen zait, zinea jutia ere bai. Ba, udaran boxeoa eta surfeatu, baina kamaratetik egotea ere pila bat gustatzen zait. Arropa diseinatzea. Ni txikitatik egon naiz ba, arropa josten, ere bandinen zat eta horrela, eta orain ba, ikusten dut gehiago gustatzen zaitela diseinatzea, jostea baina. Baina gala ere, ba, hori badazik josten eta ite ditut eta arropa eta ba, bestiak momentuan, momentukua, baina badao bat, dala kandilejas, asko gustatzen zaitena, oso asko emozionatzena. Eta gero, ba, euskalduna, ba, Mikel Labo asko gustatzen zait, Lautellato bestiare bai. Bakarri bat, uff, eski asko gustatzen zait Arnau Griso, ditotea edo taldea, eta gero pues, roka asko, baina euskia besti bat, zaila, egite. Happy, Pharrell Williamsena. Pelikula beti berdin esatet, baina pile bat gustatzen zait Alguien voló sobre el nido del cuco. Zait klasikazo bat, eta asko gustatzen zaitena. Eta gustatzen zaite bai asko, zen ere semea ikusten du, La vida de Brian. Azken aldiontan asko ikusten, parrasko ite deu, bai, Monty Python. Marvelekoak, bai. Beti, Marvel. Baina Spider-Maneko azkena, uff, ona. Asko gustatzen zaizkit, baina nik uste ditzen zela igual Mary Poppins. Liburu asko, baina egon da liburu nire bizitzan markatu nauena. Eta da, La Historia Interminable. Horrek markatu zian eta horri esker pilo bat irakurri dut. Asko gustatzen zait, bai, zaik izton novela. Ba, ez dut asko irakurtzen, baina gogoratzen naiz bat El rostro de la sombra, oso polita. Asko gustatu zitzaidan. Mujercitas. Ba, bere buruarekiko daukan seguridadea. Eta ze zuzena dan. Eta dihua, ez du denbora galtzen. Dihua, horre flipatzeit. Oso berdina gea, eh? Baina, bai, ditugu gure ezberdinetasunak, baina ironia irabiltzea, puf, oi... Gustatzen zaitela oso, oso xelebrea. Eta oso alaia eta oso barre bat. Nik uste, gira gara nahiko alaia, eta lagune gustatzen zaigula laguntzea, baina... Gauza gaioretan ez gantzekoak.